zu jantzitxe. Zu grafienik ez nie, nik inbernuzu zerue, zuk txitxarunik atune, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken, eungo atxigua zemanken, eungo atxigua zemanken, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken. Jakin lekin indikatezen lore sorta, Kalamidade horrek, seguru asteazkenian kanposen tuti laportu zitula. Baita zeare, freskoia, gaur arratzalean erositut herriko floristeian. Da, seinentzak horiz jakin baleke. Oi, nundikatea zuai, salamero horrek? Holkitza zetegeo, Ba, astazkinen nontzan lore festakin, ikuslekin goatu eta behar jentzatek harritxut. Euskal duzu ez loraren behibistatik, alergia dotzet eta Katzarra bileti dune. Seguro hoik nahi huela oain datorrena ikusita. Todo suma joa! Egun lasaia eskorkilako gure neskentza. Mosto! Esan duzu Maiklos maquillatu beha! ¡Qué boludo! Pero mirá quién tenemos acá. Si es el pibe de las dayolas. Marcel! Ez izan zerrilla! Arrainentzago ura bezalagoik ez do. Tamaino bizi nahi badu erremonte egrizo. Akalardo puta horrek, magina pixu emangoik. Eta horregatik, gaurkoan, pirrilera edo beherako hori ekiditeko menu bat prestatuko dizuegu. Dios, my darling! lepoan aretuta segi aurrera, lepoan aretuta segi aurrera. Eskerrik asko tortegatik, Maria Angeles. Dana dalakoakin behituko izugu. Bale, gero arte. Anuntzioako proba hemen alda. Bai, izena? Maiklos lakasta da. Ginalo lobriki da baina aktore hobia, Kastio, Oso ondo. Bueno, hauxe ez du gidoia. Bakit ikasteko denburik ez dagoela, baina barruan arbela izango ez du. Pasa barrua. Zaila auto adestek iztata, Grabatzen entzuten duzunean, hor arbelean jartzen duen irakurri. Prest? Hartu. Animo, Maiklos, animo! Grabatzen, 5, 4, 3... Mosto! Esan duzu Maiklos makillatu beha! Kastinetan ez dugu makillajerik erabiltzen. Nola ezat! Itzoin! Kolorete pixkat ipingoinat. Zeres. Txon, pixkat! Hala, azin nahi dozonean! Grabatzen, 5, 4, 3... Baina ondo altzaude. Ura, zeres. Eske presio asko dakata gaixuak. Maiklos! Ondo indinat ez da. Zentana korrika badian etorrik ezateta. Txotxola! Bueno, serio hartu. Azken aukera data, Venga. Venga, grabatzen, 5, 4... Tenta! See you, ai! Mostu! Horein zer astronautanak egiten ero, zer? Kartela urruti eta ez dut ikusten. Hemen digondo ikusten da, Maiklos! Ezkerreta bat? Piskat atzeazio pauso bat, hortxe, kieta, hortxe. Babana nao! Ez, hain zara txikietzaitu ikusi ere egiten. Grabatzen, 5, 4, 3... Tentazioai aurre egiteko onena, bertan eroitzia da. Baina nik lehen ezin nun. Oain aldiz, kolatint ekin, beti pekatun bizi naiz. Mostu, ona!
Aukeatzen bazaitu du deituko dizugu. Baina ez dut entenditzen, zezte ikusi euka saharrak irian tintiakin. Baina eska, zagarran tintia izangoen. Rubio manzana holako zeuze. Ze hile eta ze tinte. Hau horz postitzotako pegamentuan iragarkia da. Aizu, nik ez detorako egabiltzen, Ta, hau produktua saltzeko kanpaina da. Besteik ez. Baina zeinek sinistuko ba, etxian maikruzeko lagoi behar dune. Nik hortzak sano azkat, Azena joak egordini jatetut. Boaz eman hemendik, hemen etzakoten eta ire mailik. Mai Carmen, guaz eman goen kalea. Bain garaia Maria Luisai aizpan bat agertzeko. Bastan! Nekane, irize gustatzen zain gehiago. Kosta ala mendila. Kosta azul zoragarri seire. Ez, jaka ala Laredo. Meizetako. Segunda vivienda jostekotan atxion da dilema zakanat. Segunda vivienda? Merkia ditun para joietan etxiak. Planoak egoitzu eskinat. Ara, Laredokua, unifamiliarra. Hiru logela, bi komun, jardina. Geixi ez da zutzak hori, Begoñita? Bai, egila. Jakakua... Jakakua hobe. Piztina komunitario eta txokua zakan. Zenbat indaz ba? Ai merkipadaz, geu animakoa. Bueno, merkiak segun zeinentzat. Bueno, guixan be, familixian dixauaga eta gaztupe bagexaua. Horreti da, bentajosua bakarrik bizitzia. Bai, segun zeinentzat. Carlos, zemuz, aspaldi ez zaitut ikusi? Etxetek ezin eta bilegea. Martxele barizela harrapatu berri du eta nire dira. Esango jazu nahi zer da noi. Naiara! Zenbat aliz esan maizu pixeiteko galtza jaisteko? A ber, etorri honea, ni jetxika izu kremaiera. Ai, ama. Hau komeri, guaintxe pardela kendu jau. Baina ondo moldatze. Ai, bira, nola kentzitun beha bakarrika galtza. Eta zemuz da, Martxel? Martxelek aspaldek, pixa bakarrik egiten. Bakizun mutilantzat errexeago izatea. Ez dizut horretik esaten, barizelangatik Barizelana, Martxel! Martxel! Ez izan zerrilla! Mila diz izan izutzen gurkakakin marraztik ez ziteko! Naiara! Kuleruak ebai, jetxineska, kuleruak ebai! Ze esaten nahi zinean? Hori, zukar pixkat izan du eta... Martxel! Martxel! Ez zeiteko korrika begik itxita! Irikitzeko begiak! Martxel! Jamondo jor! Niko ixe, batekitu mie merindatzeko. Honen hauxe izatea gaixo daudenean. Kalentura dakanian bakizu nik zenbat egoten? Dalsi, honena da. Dalsi, kedarre ja. Martxel! Martxel! Baina zea izea! Bueltatu jozu norzenia bokailo ume horrei! Eta gozia limakazu merindatzeko emendakazuko xoskua! Naiara! Nola esan behar dizut, putzutako ura ez dala eaten, kontxo! Egarri jabaldin bakazu, segiturrira entzun, eta bestela emendakazu aktimel, Oiarra izate aktimel... Naiara! Bea, dazta, etxeagoaz, aserretu naiz! Martxel, baina... Martxel, gure etxeagoaz! Etorri! Bueno, Carlos, garki ongia, Pozitu naiz. Bai. Hala, egongo gea, venga, agur! Martxel, guazen! Oineko eskulo! Hemen ez toga zer gehiago mosolo. Etzen nun ba Salamankan utziko meikutako estudiatzen haitu zinan urte hartan. Estudiatu, kango kaliak eta taberna zuluak eta bestelako zuluak estudiatu nition. Esan nuke, liburua ekarri nula, Gure atxazanak parrabila moztugu zizkian, haren liburua gaudu izan menu. Ta hain zuzen esaltzinan, haren entierro etorri derrepente, traste guztigan, estudiante tunante pixun utzita. De pio egitea.
Esango nuke Petrikilo liburua ekarri nula, Mosolo, jendia aspertzen hasi zaigu mantzanila eta anakin. Tane eskopetak ez dile, hasiran bezalago impresio egiten. Benetago erremedio behar diteu. Kontsulta aurreatean nahi badeu. Como hay Dios, liburua etxe hontan agertuko ala. Zu bai ematea zula bihotzian poza. Ekarri hori honea zaituan! Politia da, geo, Bai. Baina beste, ben ingurukoa? Ez, konektikatekoa. Amerikana? Bai, diasporakoa. Bere atxona bizkaitarra zan. Euskaldun jankila. Mezkla eharra, jankila eta eskorra. Nik maiteet. Berdintzain nungua da. Hola, xasteia desorrazileak, Katja, Gloria etortzen danen. Ez nahi istili motago, Kendu estorrutiken basua. Barkatu, eske nervioso nao. Behin eukiko diru basobran da nervioso. Mosolo, oain ez hartu gaitu saltzan baten guen seme honek. Zenba diru gaudek? Ze jokaudek? Ez da holako ekan, atxa. Andrega jatopatuet. Sanferminetan esautu nuen. Nabarreriako iturrian. Saltoka. Ardo xuileat. Maitxuta Bartolo bezala, orduan! Bauan gara, ja? Ia berroia bete horretik, etxetik alde iteken? Ez hau txaldeu! Ez, baina laizti esautuko zue. Patxi taxista bialduet Gloria bila miarritzeko aeroportua. Afaltzea gonbiatuet. Bueno, beak nahizun afaltzea etorri. Nere parentzak esautu nire omentzitun. Batez ere faderra. Gloria aldu izena? Bai. Ara, ire aitxeak estudiantetunante garaian izan zon, lehen da biziko nobila bezala. Etxe hau galdua, ama, dirua barra, koina eta jankila, baina nik zesan batiet ba, ne koordinadorako launei. Gloria! Dios, my darling! Fermin, jubilazioidako gordetarako diru ez dugu bontxe gaztati. Hobe resientzia junberdeuneako gordetzian, eska. Jolin, baina, on ondo gaz, osasunerak hau, eta hobetaro bontxe aprobetxati. Berriz badeu, jakuzia eosteko kapritxua. Gubio jakuzi baten sartu eta ez dula funtzionaugo. Oie, pelikulitan bakar gatatzea ondo. Bueno, argite garbi berbaen gotzut. Begonitaz berbetan eona eta bera segunda bibienda erostearu. Guzea txikez. Beak ez aldu bat eosi bihar marten. Jarkan. Zatxik ez dugu geupe bertan erosten. Gabon. Zein dezu honea sartzeko? Atia bota? Neuke monetzan giltzanko pixa bat, por si acaso. Adio. Nekane, pentsatzen handuran, da planok ikerrizkinat. Earra litzake eskerrezko bierostia. Oh my God, Gloria, sweet Gloria. Se suit ondo. Hau, Gloria Iturrea gatxe berria da. Nere Andre Katja. Oh, Jose, you look younger. Thank you, but it isn't true. You are very well, like a jungle. Bueno, oisildu de repente, o mundu osua gentenitzeko maun itzaiten hasi. Aiko? Nik entenitze ez detena da. Zue bitok nola esautzen zuen elkar. Atia, Sanferminetan izan atzinen. Ez potxolo ez. Nik zure father ezagutu in Salamanca at university. Ama, euskaraz bakik seguru ziakoa dala. Ixo, kaita. Mosolo, zue Salamankako Andrega jalda. Gloria hau ba! Ameriketan ez altzeate hemen bezala sartzen!
Oin dela, 30 urteko kontuik, ja? Gloriatxo, zenbat urte eskatzen? Akordatzen zaz, nire 25 happy birthday. Egin zeustan aurrekaluaz? I was very poor. Auskalo, ze emango nizun. Zure father Petrikio liburua regalatu zuk. Eta amen. Beti gazte, Young Forever isateko sekret da. Askatu liburua. No. Ekarri liburua! Nire bukte, baina laginke akordu batera. Liburu ba emate espaino nik emango niat akordioa. Santik ezazta, zuen father business oso ondo dule. So... Ikusten, fiakoa dala ingaiatu gaitula? Ixo, kata! Liburuatik dirubila etorri altzea, konetik utetik. Liburuakin dirua teatzatik ligatu altzen du nerekin. Yes, egun $1,000 eta amendazen beste sekreto guztizak zouentzako. $1,000 hainbeste komeri, Gloria. Don't worry, no problem. Business is business. Nik daukat nere dirua bedroomean. Let's go. After you. Hallelujah. Glory, hallelujah. Gabon ikusentzuleok. Esker onak eta anaitasunak hartu dute gaur Japonia. 4. urtez jarraian, ETV bat eguna ospatu da herrialde osoan. ETV batek bere sorreratik Japoniar marrazki bizidunen industriari emandako sostengua goraipatu du Japoniako lehen ministro Junichiro Koizumik. Honatz bere hitzak. 今、小泉総理大臣に来ました。今回はどのような気持ちで参拝されましたでしょうか。これは毎回申し上げているんですが、日本は過去の戦争を踏まえ反省しつつ、二度と戦争を起こしてはならない。そして今日の日本の平和と繁栄というのは、現在生きている人だけ成り立っているのではないと。戦争で尊い命を犠牲にされた。Milioika japoniar atera dira kalera egun gogoangarriago ospatzera. Kaleak jendez gainezka ETV bati eskerrak emateko. Eta etxe honek ere eskerrak eman edizkie ikusentzule guztiei. Horregatik, goizeko 7:00 gaueko ordubiak arte, Zintxanen kapitulo guztien errepikapena eskainiko dizueko. Motel, ez altzeik alergia pasa guaindikeo. Ez neska, zaude bena askura bat esatzea eta ezaurera... Bueno, guk bai aurre behar deula. Izan ez zuek jakineko zue aurreko mainukortan azteko erantzuna, ez da? Bai ikusi, aste honetan gue bertxolaiak tasian botatakoa. Si bebes no conduzcas egiboia, ta trompautan ahonez nabita zinbia. Tasi, torre honea, zeitun! Festarekin jarraitzeko moduko lokuren batera. Diskotekaren bat, bata plan? Beste plan bat beharko du ze gaurkoan galtzerdi txurikin etorri naiz. Jose Leon aie berbena badu hemendik gertu? Amai, argi izango dizut. Uzagaz nuen rantuna antzuko legun batera. Ze, asmatu aldezue? Asmatu ez dakit, baina saiatu bintzat saiatu zate, eh? Aita horren prueba gordeta dauzko, kontesta horian. Aituko alditxeu, entzuteko mokoa dia? Neska gazte bat turizka, eskuz harteko tokin batera. Maño kortak esan du. Tukia. Berriz esabi bat.
Neska gazte on batek nerekin dantza egingo duen tokira. Garbi, esango dizut. Neska gazte batekin ranchera dantzatzeko lekun batera. Bueno, hoen jakin goldeu zeinek emango Sardizar kaja arroi. Eta Zumaiako zelaia talasoterapian 2 personetzako saio hoi? Bai? Venga. Oitz! Venga, eurra! Venga, ia. Ongo azteko irabazli! Jose Mari Zeta, usurbeligu! Jose Mari! Zorionak! Disfruta talasoterapian 2 personetzako saio horrekin. Ta zeinekin juniz pagak, lasai ditu, gu masakitiki gustatzen. Bai. Ni pebetza. Ta oain, Mañu nastuntako aventura! Mañu, latigo! Arrainentzago ura bezalagoik ez do. Tamaino bizi nahi badu erremonte egrezo. Ze? Plastikoa lurre botatzen ala? No, hori ere errutzen alda ba? Mañu korta ez da, hau ilusinua, hau marka, hau ire jarraitzaia morratu izan ba beti. Txikitxan, ire molgu izaten nahi nagoen, Mañu. Ze, soltero betiko? Botaik autografotxo bateni. Errainok, multia firmaudok. Eta horreze esan nahi du? Baten entzuziakin konformea, hola! Abai, argi esan hori zu. Hainguneko pizziputzuna hankaztuna hauntzera. Boze, argi gatu alda, ez? Bakartiko belarri zuluak, hortxe doa berriz eta? Argi esan hori zu. Hainguneko pizziputzuna hankaztuna hauntzera. Bueno, tagoain zuen txanda da, hartu telefonua eta utzi kontestagailuan zuen proposamena. 943-001-7 Ta bestela imeia bebialtzia badaukazue, guasemankabilduaitv.com era. Hori, da? Ongo azteko sari zester dau balkai? Aste hontako saria, Ainere! Bai! Patxo! Bi pisotako surtido kaja! Se doku hemen sorpresa! Nia hemen zehartzen, txirpizia boga mariskerian 2 pertsonentzako afaria! Bueno, bakizue, mariskua gustatzen bazaizue, hartu telefonua eta deitu ikusi 2 pertsonentzako afaria aginako txirpiziagoa jatetxian. Hau mendikatza da? Hau, neone, ekarri diat. Bai, honi txalupa ez zaio. Han bertan prepatzeue, etxe emateko, bertan. Honakoa kakalardo pilotagilea da, elefanten gorotzetan espezialista. Zer dan, animalia. Aurrekoan... Kakalardo puta horrek, magina pixu emangoik. Ike pixu arrematek, koina eta pasiatzea ateatzen dekenian. Egarratu alde jarrofino. Ike txaparri gine, Iziz, kapaza, tipulan zakua hemendik hauntzea emateko eta. Ni tipula zakua? Joxeramone tipula zakua? Joxeramone jarri eske hori emango like belarmeta hemen di Donostia. Joxeramon. Rufino eza esageratu izan, favorez. Hala, bingo dati garrazuetik, Joxeramonek. Belarmeta emate etxeok. Etxeudek eta belar bolak izan berko txok. Ba, bolakin, hobeto, hola kakalardu bezala, pelotakin. Zi, belar bola pakian da, kobraiak, eskadora zeitzaka eta. Kobrazak, ez daka potroi. Bola, oitako bat Donostien jomateko. Ez daka potroi. Ez ere, Jose Ramon jangoiko nizenion. Belar bola da deke, ez de transatlantikoa, Ez dakak potroi. Ez aiera oiolkik beti ualaitek. Dakakela potroi. Iaman goi belarbola puta hoi bai Donostia eta baita infernuko ateirare! Aizarman! Lasai! Oh, balia, ze! Arfino, eman salia, nahi dekenian! Aizarman! Ja! Aizarman! Eman, latigo, Aizarman, latigo! Venga, Aizarman! Eman jo, bilurripe! Venga, Aizarman! Eutxiko, Aizarman! Eman jo! Ibali joketa! Venga, oiek etorren joi! Latigo! Venga, lazia! Eman jo, Aizarman! Egutsi batea Donostieta! Venga! Iau pillaiz, Aizarman! Iau pillaiz! Venga! Ez arroz oiek eman txorteni! Tío, Xermón! Hore ez zibalillo, Baldan bera, kakare geiztek, Eman zaik, potro ibaek! Hore ez zibalillo, Ez zibalillo! Talde, Refino, alda padera nola gestean, kaka!
Ara, mucho torrentona. ¡Qué buena, tíos! Este chiste ahora tu baño, Cristo gracia ini, tío. Idurretia, hemen nahola? Zati bialtzea zu mensaje ba mobilea. Ba, esan nahi dizuana sekretua dalako. Polizoia barkuti botatzeko garaia da. Klabian da, otxoixua. Esan berriz, igual nik esmatukot. Polizoia barkuti botatzeko garaia da. Claro, ba, inmigrazioei buruz ari diolako? Uste idurre gauza ba nahi dizuela esan eta ez da atrebitzen. Boa, txabal, zu tontua zea. Ba, idurre esan lasai, ez algea piña. Oi. Bale, ba, bota ingoet. Ara, badia momentu batzuk, ba, pareja bakarrik eotea komeni izaten dala. Idu, akzinoko gogua dakazua! Joki, tío, hoy suertea, Eman eurra, tío! Guazen, Oli, zalaia juego zer ikusiko duta guazen, ba! Eta bai, nik euskitzeri bai, eta bai. Josean Tolosa, Gabon! Earki gatxik, zaleok, Gabon dizuela, hemen txegaitu zuela, astero legez, gaurkoan ere zuei laguntzeko prest. Ez aldala, Josean? Bai, Xabier barkatu baino bixarra behera izatek beti, generalen, Bai, normalen, sustatzen jarrotek. Bueno, Josean, esan beharra daukagu, zakukak jaso ditugula, zuen eskaera pila jaso ditugu, baino, bat aukeratzekotan, zein aukeratu dugu, Josean, gaurkorako? Bai, gaurkoan Jon Murillo bialduziuk imeia, eta esate ziuk aurreko asteburun, aranak jan omentziskin kilo terdi, eta gero eharri omentzin butilek, nunbait eta ude antzin, da bakik, Xabier zepazatzen ordun, Akatsi ikaragarria, Jon Murillo, ikaragarria. Bai, etzeok, aranak janezkeo udik etzeokatek, bestera, kiston pirrilera, mantei, Xabier. Eta horregatik, gaurkoan, pirrilera edo beherako hori ekiditeko menu bat prestatuko dizuegu. Jon Murillo, apuntazak. Bai, oidek, nik esateit, hau janezkeo, ja, gehatuko zaizkik, iru o lau egun omentzamaskik, ba, mutilek gehatu ezin, Xabier. Bueno, ba, horri soluzio emango digu eta lanen hasiko geha seituan, Jose Tolosa. Bai, ala, Xabier. Eta hemen txedauzkegu osagaiak. Beraz, bueno. Ikuste jo da arroza zekau, arroza ja ina zekau, arroz txuria ona, generalen amak eta beti jarri izan duik arroz txurie, baino ananak udekin gehatzeko, hoi baino geixo behar dik, mutilek. Oso ondo, orduan, olio pixka botako dugu zartagira, eta laren hasiko geha, horrena olioa. Eta ingo deuna izango, arroza txuri hemen, neikoak, Xabier, bestera... Oideko, nahikoa. A ber. Eta arroz txuria... Botako dugu barrura. Bai, oidek, Porruakin, Bai, oidek, porruakin, trat. Hola, xe botako dugu. Hau, esan marrazeok indazeok. Eta geho zezkau, intxaurrek, zezkau pasak, eta gaztainek, bai, eta polboriak. Dana dek jana seko-sekoa, ba, ire parrasta hoi gehatzeko. Esan berra daukagu gainera, Martini de Irujok, lehen urteko lautertiko finalan bezperan, sekulako beherakoa zeukala, eta honi eskerra jokatu zula partidua, eta baita irabazi ere. Bai, egire, Xabier, gero 3 eunen kakakin, baino irabazi, zin finala. Bai. Erki, bueno, ba, asingo gara orduan, osagaiak nahaztuz joango gara, gaztainekin hasiko naiz, Josean? Bai, utzizek gaztaine pixkaten, aurrena, ondo oliozatu barrazeok. Ederki. Ine baldimak, Xabier, polboroiak txikitzen junai. Polboroiak txikitzen junai. Oso ondo, papera, Estepan Aldamizenak ez, Estepako polboroia itxugok. Erki, eta ordu noain, zer? Txikitu eta horrea bota barrauk. Holaxe. Eta horrea barrua. Beitu, Xabier, intxa horre txikitzeko sistema berri zekat, hola jartzen platera gainen, eta prat. Beso zuztarrokin normala. Bai, eta gaztaine ondo pikatuta gatzek. Hola, plat, barrua, Xabier, ondo naztuzak, Xabier. Bai, nerian, earki, segituko dut orduan, zea polboroiakin. Eta hau ondo naztu barratzeok, hau ondo naztu. Hola, earki. Da, Xabier, neko izango, bestera pasatzek ezik izango mutilek eta. Oso ondo, earki. Eta pasak ere hemen ditugu, Josean? Bai, bota batzuk, Xabier, gutxi, Bale. Oso ondo. Hau ondo naztuko ju. Porruakin ez alda jugoso... Ez, Xabier, ez. Ederki. Porrua utizako hor, bestera... Ederki. Bueno, eta hemen txeditugu osagaiak nahaztuz. Bai, ondo, hau pixkatan euki behar diu, mendik 5 minutu nola, eta honek olio guzietatana zupatu goi, eta barruk, zupatu ingoizkik. Eta beraz, esan ditzagun, zeintzu diran, beherako ekiditeko menu honen osagaiak. Arroz txuria. Polboroiak. Intxaur pikatua, xeetua. Pasak. Eta gaztainak.
Eta Josean hemen izketan ari gatxu eta gaztaina gaztu ditu. Botaitzek, gaztai batzuk. Eskukada bat? Bai, neikoa, bale. Holaxe. Bat, Base pixka geixo emateko. Oide, Xabier, eta hemen ona buelta batzuk eman, eta ja, honek. Presto, mardik, a ber, presentazio diteko. Bol batean, hori da, Josean. Beitu, Xabier. Eta zerekin lagunduko dio, ze edariekin lagunduko diogu. Xabier, obena Coca-Cola izatek. Coca-Cola seko usteik eta nik, hoi egiteko, berako egiteko, honekin Coca-Cola, engonik. Coca-Cola, earki. Hemen txajarriko dio, trauskat hartuko dugu, Josean. Hau seko, Xabier, honek gatu gardik, zera, pirilera zikin. Eta presentazio txiki bat egingo dugu, Josean. Bai, bitu, hau truka, baiatu. Kamana ikusterlek. Jon Murillo. Bai, bitu. Bat. Ikaragarria. Ikaragarria eta itxu daiteko. Hemen estilo pixkate badeu, eta, hemen txek. Gaztanek. Xabier. Tak. Hola, eta erdin beste bat. Hau da najanezkeo motel gehatuko zeik, berakoi. Da, gehatzez baldima zei beste soluzio bat ebatzek, hau, Xabier. Joseanek badu beste soluzio bat. Botxo, harri bat bezu, sokakin bazpade, beste nabarrun gatzen katiatuta argibili, hori atatzik etzeok, Xabier. Josean Tolosa, eskerrik asko, tragoska dartuko deu, hau ospatu beharra zeok eta badakizue, narroza eta polborona, eta ez aiz joango, komuna, earki etxizaleok, izan untxa! Egon guatxik. Eta hurrengoa, haze sortea Ondarruko taldearentzat. Batzuetan horrela gertatzen da. Ea ba, nola deitzen zaio Ondarrun, balintxo honetak zinbralantzeko asbardineteru gurtsuberuari. Untzi, kutsari, destornilladori, tenedori eta kainaberi. Putaseni. Egun lasaia eskorkilako gure neskentzat. Dagoeneko itu dira herri bakarti honetako bizimodura eta elkar bizitzan ez dute arazorik. Gure neskak beti prest daude elkarri laguntzeko. Tatu, eskenik hori gafi izan Holanda. Hemendik ostazu pixkat hemen. Uste te jazpitzen trabajo de la lia! Tia, ez da izu zerbikalakoaz jositzaitxua esala! Eta hemen dauzkazue panelean tribuaren berbak. Otoro jorzun, konusmak, japi jorzun, portekiz eta jemegi. Nola deitzen zaio bisiguari Turkian? Turkian? Baina nork iztok prestatu du galderau? Uste zuen bezala, paru. Lehiakinen artean, elkartasuna borbor nabari da. Erleen erasoen kontra denek jarduten dute. Neskek osatu duten erlauntza honen urrengo kapitulua ikusgai datorren programa. Eskerrik asko, Ikerne. Ai, kendu paretine dio! Ordun doplezik ez da gehatzen. Ez, baina apartamentu zientzako egokit jo, eskailera ipe eta atxoan antzateo, be? Horrek gela bakarra daka, Bai, matrimoni joantzat, zutzako sofak ama. Eta iduren usartuko di, baineren? Bueno, idurrek igual ez dauneko guaz etorri. Ta horko pusketatxo, izea, terraza. Hortan epentsatu dut, eta hobina hoi botatzia eta danentzako bate harre, okiko deu. Barbako, ositxerri zai eskila erre, musika pixka bai jarrita, inguruko mainu denak imita batxu. Bani hementxe gehatuko naiz, sofan etzan da. Bai, hoxe, eta nekane preparatu utziko eskizu lentejak tuperrian sartuta. Ta barkatu, zematen esan dezu daudela? Apartamentuak 240.000 eurotan. Bueno, egiz esan, kuarto bat eta gaina idurrepe nahiko dago etorri.
Pentsako gu ez da, Fermin? Bai, pentsaingo. Konturatu zaten, Jose Ramonekin postura egetzen ibiltzen dane txorten horrek Koldo Izagirre idazlean sekulako antza dukala. Nik ere esaute jut, Maikus da Maikarmenen antza izugarri jauen bi andra. Ni zuru nago zuek etxien askotan pentsatu zuela. Jo, hor guazemalkin esaltzen da personaje horren antza ikiarri, jadik beste honek. Eta Josu erretatu bat da bialdu gure emailera, guazemak abilduaitv.comera gu gordekota. Ta pizkana erakutsiko txegu gure programan. Ta orden horekin ondo espazeten moldatzen, biali karta bat guazemankea. Olo, karta? Inorgaztu karta egidazten da. Bai, egia zan neire alantzezkiten karta guztiak fakturaz betiak etortze dira. Bueno, ba, hoxe, zuen fotografi zai gaude da. Aurki Telebisa eta ETV baten eskutik, Euskal Herrian inoiz egin den telefilmerik luzeena. Amaia zuzena, izan behar duzu numeren aita. Ni naiz. Testosterona estarrin, Osvaldo Mari Goyenetxe. Oi, esateko larrubixi jarri berrantzen hon? Potxorbero estarrin, Amaia Azuzena Lizarralde, Osvaldo Mariren neskalaguna zena. Nire zenarrak egindako dirutza nahi duzue. Gonbidatu estarrin, Mercedesetako Miren Goyenetxe, Osvaldo zenaren alarguna eta Osvaldo Mariren ama, baino berak ez daki. Aurki, ETV baten, Ollagorren pasilua. Ai, hola, ez Joki! Barkatu, tia. Tia, kontuz! Ai, barkau! Zaizea pentsatzen. Ni, ez horrez? Aspertzen naizea? Keba. Oik denbo asko dia jundiala, ez da? Ja. Fijo, salago goza itxiko zutela eta horre hongo dia, zer egin jakin gabe. Deituko jau? Oli! Azkar etorri! Bukatu duta, venga! ¿Qué pasa, tía? ¡Zemus! ¡Idu, zemus! Basan garaia, tío! La la la, la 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 la. Lepoan hartuta segi aurrera, lepoan hartuta segi aurrera. Zaku bat lurrean aurkitu dugu, orlantxuriz beterik osoa. Handa millotikan igezi bator, Euskali geltzeruen oiua. Mutilak eskuak elkar gurutza, eginda bultza denak batera. Bidean zakua erortzen bazai, lepoa hartuta segi aurrera. Lallara, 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 lallara. Lepoan hartuta segi aurrera. Lepoan aretuta segi aurrera. Ez dugu beldurrik, ez dugu lotxarik, autonomo gehala itortzeko. Ez gaitu lapurrak, ez eta katuak, handamiluan gora ibiltzeko. Gizonak bagera, jozagun aurrera, zatoa osorik edan arte. Handamiluaren itzalazpian, kokata jaten oituak gare. Ibiltzen aspaldik hasia dugu, patronalai eskutik heldu gabe. Lallara, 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 lallara.
Lepoan aretu ta segi aurrera. Lepoan aretu, zer? Mesedez, zuek kantuan nire gu lanian jarraitzu bat, ez? Zuek egin norma. Zeuek kantuan ninja listo. Egin norma. Zeus kantatzeko. Egiteko norma. Me cago en la leche, kantatzeko, San Juan. Egin norma. Hala, Egin norma. Hau zer da, txoixo panbona? Gozeman! Oso galdo. Errado. Oso gatoz. Ea, Milurpe. Oño! Lehen urteko fenomenua! Ze biek. Dañola bateo. Ez. Ja, hasi eiz. Punlamentu hartzen nire bizitzan. Ze nahi dek? Elaua. Elaua nahi dek? Guantxatekoit. Gaina, urtean berreak. Reiu nebera eta... Jarra, elaua. Etxeko helatu dutanak. Ze helatu bierdek? Bonbon helau? Polo limon orduan, makila premio bekatzeak eta... Ez da. Beste hori. Hau? Ez, azpikua. Hau, orduan. Eskubikua. Hau? Hori, Freskalibur. Ez detuzte gehatzeanik, Ta ni sinistu. Taida zu bat segitxua. Parkatu, ni zu izango banitz psikologoan ahungo nitxake. Ni zu izango banitz, isilik ongo nitzake. Hori zaitzute, Ez hain lenguan erori. Eskazak beste bat? Taratzeko Freskalibur bat, ze kostatzekak. Nik ez dia Frescaliburrik ateako. Sí, boludo, pero mirá quién tenemos acá. Si es el pibe de las dayolas. Frescalibur rescatu de gaña. ¿Qué decís, loco, Frescalibur? Pero vos sabés lo que querés. Beste komedixe lau sistrimat etatzeko. Neuketako juak. Hartuko joat. Arroputza! Nori okuritzen zaio Frescalibur raskatzea. La misma pelotuda que se pasó un año pidiendo dayolas. Koz! Bueno, Alkain, azten andan akabo etxendara eta gaurko programia bego, hoxe? Zel? Hundek? Bai, eta hasten dan guztia bukatzean bezala, eskerrak zure domenizkiok bukatu zaizkigun, Honek alergia baino gehiago kontu izango zuen galanta. Seguro. Jesus! Korda baino ustazu eta zea. Bueno, alergia, kontua da, denboa bukau zaigula. Ta zazpi marru, berriz hemen izango gehala. Betiko ordun da, betiko tokixan. Gauz hotzi arte, guazemak! Faru. Gure neskak. Heroina! Uste tenías ni se trauma de la lia! Itxoi! Ni, igula zapua! Igula zapua! Ta bestela hemen dakazu! Aktimel! Bukatila lezo, Carlos! Tene hori! Jasame!